hoxe da gaia, nahi dezun doinu eta neurrian, 3 bertso kantatzen. Igogailuan goraz doaz, ispiluari irripatez. Goizean goizto poligonotan, nabil buelta eta buelta. Dei batek ala aitortu zidan, egingo dizut arreta. Gutuna zala itxideteta, egin diskat bifereta. Ate hotzen bat edukiko du, inguruan lau pareta. Beti badaukat kurrikulum bat, norbaitentzako gordeta. Larai, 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 norbaitentzako gordeta. Langabetua horixe baita, eguneroko pastela. Azkenerako pentsatu oidu, datorrena datorrela. Lan duinen bat bilartu arte, segi behar dut horrela. Ondo badakit lurra zalean askotan egon naizela, ia gorantza egiten dedan, igogailuak bezala. Larai, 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 igogailuak bezala. Ta zoritxarrez askorena da horrelako miseria. Askori zaio oso garesti, eguneroko ogia. Soldata osoa balitz ederki edo soldata erdia. Gaurkoa ondo aterako da, seguru naiz alegia. Ai ispilutxo, esan zaidazu